Iriko sarbideak eta sarbide horien aldundiaren errepide sarearen arteko koordinazioa aztertu eta planifikatu egin nahi dugu. Bigarren ingura bidea egin eta martxan jartzeak, ba, pasoko ibilgailuen zirkulazioa desbidatu du, hori garbi dago. Eta ondorioz, Donostiako egungo saiezbideari funtzionalitate berri bat ematiko aukerare eman du. Eta orain, behar beharrezkoa da hori guztia aztertzea. Azken urteetan, naiz eta azpigitura berriak eraiki izan, trafikoare asko onditu da, eta bat ere ba, bizinago, bizilagunek edo bizigune, biziguneetan, ba sortu ditu zenbait kexa eta kezka eta guztio hori aztertzeko ba behar beharrezkoa guk hala irutzen zaigu ba Donostiko udalarekin horrelako analisi bat e, egitea Convino con el Ayuntamiento de San Sebastián para el análisis y planificación de los accesos a la ciudad y su coordinación con la red foral de carreteras. En este caso estoy eh, refiriéndome a la variante Guipuzcoa 20. La construcción y la puesta en marcha del segundo cinturón ha desviado los tráficos de paso, creando la oportunidad para establecer una nueva funcionalidad a la actual variante Donostierra y es fundamentalmente y es fundamental que sigamos analizando todas las posibilidades de este nuevo escenario.